Bueno, lehenengo kapituloan itxaso iristen da aireportura eta, bueno, justo aireportuko sekuentzia hori grabatu genuen azken rodaje egunean. Eta, bueno, hori oso kurioso iruditzen zait, lehenengo kapituloko hasiera hori azken egunean grabatzea izan zen oso polita eta aldi berean oso tristea, ze ekipo guztia zon oso triste, pozik aldi berean amaitzen zelako hasitako prozesu guztia, rodajea, eta itxaso gainera iritsi behar denez triste herri berri horretara, niri horrek nolabait lagundu zidan, ze triste neuen rodajea bukatzen zelako. Niretzako lehenengo atala oso atal garrantzitsua da. Bertan kastinean egin dituen estenak agertzen dielako, eta Peioren aurkezpena delako, ez? Gainera, non-stop diskotekan hasi ginen, eta hori gaztea ginenean, noizben kaioan gara, ez? Eta niretzako hori lehenengo atala nahiko berezia da. San Juanzua niretzako urteko egunik onenetakoa da, berezinetako bat, eta momentu hori bizitzea urri bukaeran oso garrantzitsua izan zen niretzako. Jende asko zegoen, ez dakit momentu oso politia izan zen. Eskolan genden danok, ia kastin osoa zeon hor, eta ez dakit oso momentu bereziak atera genituen gau hortatik. Lehenengo atalean denok ikusi ahal izan duzue Mikelen aurkezpena nolakoa izan zen, ez? Egia esan, uste dut denok izan ditugula festa ondokoak, resakak eta biharamonak, baina niri behintzat ez zait gertatu inoiz, Mikeli gertatu zaion bezalako, horrelako triskantzarik, ez? Eta horrelako disparaterik. Ezertaz ez gogoratzea, beste norbaiten etxean esnatu, eta gero gainera eskolara ezagutzen ez duen alaba ezagutu arte egin beharreko bide guzti hori, eta horrek oso horra izan behar du. Beraz, badakizue. Nahi duzuena, baina moderazioz, mesedez.